elikadura burujabetza eta bertan arrantza, nekazaritza, kontsumoa eta merkataritza. Judith García. Egunon guztioi, Euskal Herria Bilduren helburu nagusienetakoa herri honen burujabetza lortzea da. Burujabetza horren barruan elikaduraren burujabetza funtsezkoa da. Herri guztiek bere elikagaiak sortzeko behar dituzten politikak diseinatu eta martxan jartzeko eskubidea daukate. Baina era berean ez dago benetazko burujabetzarik lehenengo sektore indartxuri gabe. Elikadura oso importantea delako, ezin dugu beste batzuen esku utzi. Munduan zehar, inposatu diguten eta inposatzen ari diren eredu industriala ez da bidezkoa eta ez da sostengarria. Eredu hau eta bertako kulturetara egokitutako eredu diversifikatu txikiak ez dira bateragarriak. Azkeneko hamarkadetan, Europa, Madril eta bertako instituzioek aurrera eramandako politikek lehenengo sektorea minimoetara eraman dute. Lanpostuen suntxipena, baliabideen urraketa, barkuzen baserrien abandonoa, transmisio falta, mendetan zehar pilatutako ezagutzaren galera, etxipena, aste honetan entzun dugun bezala, hau alda berreskuratu behar dugun kudeaketa eredua. Guk oso garbi daukagu ezetz. Euskal Herria Bildutik elikadura burujabetzaren aldeko apostua egiten dugu. Bai jendartean eta bai sektorean eraldaketa sustatu nahi dugu. Lehenengo sektorean, gizartean, lehenengo sektorearen garrantzia estrategikoa azpimarratuz. Eta sektorean berriz, sindikatu zein eragileekin elkarlanean, arrantza, abeltzantza eta nekazaritza iraunkorra, bermatuko duten politika eraginkorrak lehenbailehen martxan jarriz. Paradigmak intensibistak baztertuta, sektorean jarduteko beharrezkoak diren baliabideak lurra itsasoa irmoki babestuz. Euskal Herriko baliabideen kudeaketa eraginkorrean eta kalitatean oinarritzen diren ekoizpen sistemak sustatuz. Baliabidekiko autonomia, diversifikazioa, transformazioa, kanal motzeko bideak, motzen bidez, errentagarritasuna eta bizibaldintza duinak albideratuz. Eta burujabetzaruntz, pausoak sendoak emanez. Eskerrik asko.